Bueno, egin jugaz lehen zaututen moruen gu zeinun pentsetan udaletxe hartzeik. Da, hasi gentzen zenin, gautzago oso barriz esan, haunko izan lehen konsegale egon da onga, gautzenok iguel gehienok egon da onga, baina oso diferenti da konsegale egon alkate egon. Da, bueno, astiro induz gauzak, plaza inguru dana konpondu dugu, azera batzuk behin duz, baserriz dara bebiri garraleo die, azkenengu izango die, eiken diginak, baina gero, kulturetxi eurra darogu, datorlinin ero urrenguen inaguetan komunun badeku, basura asuntu apurate arreglo bidugu, da astiro gauzak egin. Ni bentote nikue gauza indule pentso genune baino gehiago igual. Laguntasuna bonak egidoguz, horri beha eskerrako mitzau dirugu moskusen egin bentzet, baina susteuteko ez gau ez lago laguntasuna egin duzen. Kamino dago moruen, da hainbeste kamio gora da bera, amendik izti paseta, baina lupetza asko da bila, ontsi jondo gora antza da lotzagarriz da eslan dugun kaminue, haure dinoi alegin egingo ez landanik onduen garbitzen, baina oinarren hile batzutarako ekin guz. Gero beste arazo batzuk egondi, aparkamentu kendu zenien, agentiek akostumrote honga taberna ino kotxea zeta horten, da oine batzuk metro batzuk egin berzen dide hori atzezu gunak induzela hemen bertan eskilarak behin duguz, dandi pasu bidamun ipinite pasuk eta anak induz, baina agenti oinean koste itxinako aparkale gureru ondo oinezetu hori taberna. Bueno, esperientzia ondize, onko izan lehen be konsegale egon egon, baina lehen zantu emon ez da iguela konsegale egon alkate egon, da lehenengotan pentso baino, hau eusena ere jo horrera gu, herri baten alkate egon diez, nik bilerra egiten dute taller baten, da, oine azkenien hori betanen guztoko zen izan, baina libero nahi netzen jornada erdi, ze lehenengotan soatu minaben batzara bestera, tallerrera joen permisu euskatu urtetako, ara jonbio bestera joen betanko, sekule sosti ez derre galazo, baina ezetzik ez sosti izan, baina azkenien problemat izan zen da horretik zeina, baina nintzago oso positibo alkate izetik, da además guredan gauza bat herrik usienzkeo. Alde batetik ondo torten da hori, nori guztan jate etorri herri eta jentik esan daitela zu, hau lan emiletzeko, beste emiletzeke, o ingo aukek, beste ingo aukek, o eskatu, hau zepentzen duzu hau beti, egun bateko komentez duen igual kosinako kursillo batzu behin biletzek ez lehenko gazte batek ez eusten da, ondo da holan entorri jentit esan daitela azterneiken, zarzken alegin egingo di, balba da igual kursillo batzuk oso zerripinikuz. Bai, nipen dute, además mogiduen bide herritzen gauzak egiten ez da, bai gaztientzako, neusizentzako eta danak.